Planktona organismo multzo handi eta anitz bat da, eta bi ezaugarri nagusiak bereiztuko ditugu. Alde batetik tamaina. Oro har, organismo horiek oso tamaina txikikoa dira, naiz eta batzuk handiagoa izan, baina oro har tamaina oso txikia da, eta bestetik mugitzeko gaitasuna. Eta bere mugitzeko gaitasuna oso urritsa da. Berez, uraren mugimenduaren menpe daude, ur lasterren menpe daude, berez plankton hitzak grekotik dator, eta alderrai ur lasterrek eraman esan nahi du. Eta planktonen barruan erreinu guztietako ordezkariak aurkitu ditugu. Alde batetik birusak, tamaino txikikoenak, biruplankton deitzen duguna, bestetik bakterioak, bakterioplanktona, onddoak, fungiplanktona, ekoizle primarioak, gutxi gora bera lehorreko landareak parekoa direnak, fitoplanktona, eta zer esanik ez, animaliak, zooplanktona. Azken bi hauek gehien bat dira ikertunak eta ikasienak, eta zooplanktonen barruan kasu aurkituko ditugu zenbait animalien arrautsak, larbak, eta bere bizi-ziklo osoa zooplanktonen barruan kokatzen direnak. Planktonen garrantzia oinarrizkoa da. Oinarrizkoa bi zentzutan. Alde batetik oinan kokatzen dela, eta oinarrizkoa funtsezko ezinbesteko funtzioa betetzen duela ekosistema. Batez ere, ozeanetan eta ur-sistemetan, baina bai ekosistema globalean. Alde batetik, kate trofiko oinan kokatzen da, eta beraz, fitoplanktona egiten duena da eguzkia zurgatu, mantenugaiak zera, eta materia organika sortu. Eta zooplanktona elikatzen da horretaz. Beraz, badado bitartekari bat, ekoizle primarioen artean eta goi mailako partaidearen artean, organismoen artean. Beraz, materia organika hori sortzen den ekoizle primariotik helduko da hegaztientzat, arrainentzat eta guretzat. Beraz, ezinbesteko funtzioa betetzen dutela. Eta beste batetik, ez bakarrik ozeanetan, ur-sistemetan, baizik eta globalean, hau da, biosfera mailan. Eta da, klima erregulazioaren moduan. Azken finean, organismo hauek egiten dutena da CO2 zurgatzea. Eta CO2 hori zurgatzen dutenean, ondoratzen dute, eta beraz egiten dutena baiketa bat atmosferatik. Soberako CO2 hori baitzen dute, eta azkenean bukatzen da sedimentuetan. Hau da, metatzen da sedimentuetan, eta modu bat da kentzeko soberako CO2 hori atmosferatik. Planktonen egokinez, mehatxu nagusiak beste ekosistema askotan moduan, alde batetik kutsadura, mota askotako kutsadura, organikoa, inorganikoa, eta bere eragina zuzena izango zen, azken finean kutsadura desberdinak, partikula dira, mantenugaiak eta bar, ezekita daude uretan, eta organismo hauek horretaz elikatzen dira. Beraz, barneratzen dute, bere gorputzan sartzen dute, eta fisiologian, biologian eragina zuzena dauka. Eta gainera, horretaz gain, biometaketa gerta daiteke. Biometaketa azken fina da, beko mailako organismoetatik goiko mailako organismoetara pasatzea. Eta gizakiak barne. Eta bigarren mehatxu nagusia, aldaketa klimatikoa, berotze globala izango da. Azken finean, espezie hauek bizi-ziklo oso laburra daukate, eta edozein aldaketa kliman eta beste aspektu fisiko-kimikoetan eragina oso zuzena eta berelekotasuna nabaria da haien gorputzean eta haien bizi-zikloa. Gure estuarioetan, gure kostaldean daukagun planktona ez da beste munduko planktona da. Planktona oso orokorra da, espezie desberdina izan daitezke, baina modu batean edo bestean, beste leku batzuetan aurki dezakegu. Bizkaiko golkokoa denez. Baina bai garrantzitsua da gure gune geografikoa azken finean trantsizio leku batean gaudela. Hau da, hegoaldeko eta iparraldeko erdian kokatzen gara, eta beraz, berotze globalaren ondorioz, pizka batan ikusten da nola espeziak aldatzen ari dira. Eta orduan, leku aproposa da ikusteko, leku aldatze hori ikusteko. Eta bigarrena, estuarioen kasuan, Bilboko itsasadarraren kasuan adibidez, oso polita da berreskuratze prozesu ikustea, kutsadura maila altutik egoera normal batera pasatzen garenean, ikustea nola aldatzen den espezie hauek egoera batetik beste.